Azkeneen eguzki dantza ikusi ondoren, hemen ditugu eskolako nagusienak ekitaldiari amaiera emateko. Beraien azken urteak ospatzeko dantza izugarri bat, sorpresa eta guzti prestatu digute. Azkenak baina ez gutxien garrantzitsuenak erromatarrak eta senatus populus que romanus. Amartza lobero gure eskolako nagusiei. Gora guta gutarrak!
nagusiak. Eskolan lehen pausoak eman zenituztenetik 10 urte igaro dira dagoeneko. Harin pasada ez da? Gurasoek seguru baiet, zuentzat igual ez beste, baina ikusiko duzuen nola doan orain harinaren gauza. Beno, zuen bizitza izango den eskailerako lehen maila bete dozkoia da, lehen etapa, lehen hezkuntzako etapa. Seguru nago eskolatik oroimen goxoak daramazazuela, segura asko. Eta zuek guztiok ere eskola honetan
zerbait utzi duzue, eta gauza onak utzi dituzue. Ez ahaztu hori inoiz, pasatzen zareten toki guztietan, zuen zati txiki bat geratuko da bertan. Eta horrela egiten da historia. Beraz, gogoan izan hori, eta lortu behar duzuena da, usten duzuen hori, beti gauza on eta merezi duen zerbait izatea. Beraz, orain, eskolako horregarri txiki bat jasoko duzue, banan-banan dituko zaituzte, hurbildu ona eta suerte ona izan eta zorionotsu izan zuen hurrengo pauso horretan. Aurre lanka, Beñat aurre. Pasa da ja bertatik. Bueno, luego compramos. ¿Has visto Iván? Bailar? Ander Bengoetxea Arrieta. Maialen Carmona. Maite Feo, ez barkatu Ane Castro. Maite Feo Abanza. Xavier Goitia musika. Javier. Maider Ibargutxi. Ander Izpizua. Aldair Ortiz. Miren Aizpuru Bilbao. Iñigo Artabe. Leire Fernández. Ainhoa González. Aroa barkatu. Hau, betaurreko barik ez dut ondo ikusten. Sergio Lendaro. Iñaki San Juan. Idaia Zueta. Iraitz Arrate. Endika Baunza. Olatz Bengoetxea. Jonan Juarez. Almikel Atxaga. Maite Mertxan. Iker Orbea. Maite Velasco. Eider Altona. Jon Carrasco. Anel Kurzaga. Ekain Marguregi. Jose Latxea. Alex Quintana. Tasio Salgado. Yunes Suárez. Ane Túñez. Naya Olivares.
Jadua da. Eider Etxaniz. Eneko Fernández. Amaia Hernández. Ioriz Galindo. Asier Izagirre. Naia Mujika. Amaru Olaetxea. Izaskun Serrano. Eta Itxas Neuriarte. Eskerrik asko denoi, ondo izan. Eta guztioi, agur bero eta bat, mila esker